aktualitatea irakasleen begietatik. Maiatzaren 7an greba egingo dute Nafarroako 03 etapako hezitzaileek. Eskaerak 3 izango dira nagusiki. Ratioen jaitsiera, aurreskoletako masifikazioari irtenbidea ematea eta lanaldi partzialak amaitzea. Kalitatezko hezkuntza eskaini nahi dutela eta gaur egungo baldintzetan hori ezinezkoa dela diote hezitzaileek. Zer iritzi duzu? Maiatzaren 7 hemen dugu, greba deialdia bertan delarik eta marea horia martxa. Hausnarketatxo bat egiteko gai honen inguruan, ez dut gehiegi luzatu nahi eta azpimarratu nahiko nituzke gauzatxo batzuk. Deno dakigu zein garrantzitsua den ikasleentzat, bere irakaslea edo hezitzailea referente izateaz. Eta zer esanik ez adin hauetan 0, 1, 2 urte aurrezkuntzan, horiek hasierako urte horiek zeinen garrantzitsua dien pertsona baten garapenean. Claro, hori bermatu nahi baldin badugu, erreferente izate hori, oso interesgarria izango litzake ratioak txikitze. Egia da baita ere, helburu baldin bada ume horien ongizatea, laguntzaile izateko prozesu horretan edo ekitate printzipio batzuk aplikatu behar dira eta ez dauka zertan izanik bakarrik ratio txikiagoa izatea edo kopuru txikiagoa izatea. Begiratu daitezke baita ere beste baldintza batzuk aztertu daitezke. Horre, baldintza sozioekonomikotik datorren zaurgarritasun egoerak, hizkuntzak, horiek ere kontutan hartu beharko lirateke. Naiz eta horren balorazioa egitea agian ez da erreza. Baina, ahalegin bat ere egin daiteke, ez da, ikastetxe egoera desberdin horiek aztertuz. Eta gero baita ere, nire sentsazioa izaten da adin hauetako profesionalak ere agian ez ditugula gehieki baloratzen. Adin hauetan lan egiteko, formazioa behar da ona eta kalitatezkoa. Eta kalitatezkoa esaten dudanean, esaten dut esparru guztietan, gehien bat, bai hizkuntzan eta bai arlo pedagogikoan ere. Maiz entzuten da, pixka jakin da euskaraz hitz egiten eta ume txikikin ahitzeko, hori ezin dugu hartu. Euskara kalitatezkoa izan behar da, eta kontuan izan behar dugu, umeek ikasle txikitxo hauek hasten direla iturburu hortatik edaten hizkuntza hori, eta eskaintzen zaion maila horretan. Eta hori bezala arlo pedagogikoan berdin da. Orduan, etapa hauetan egiten den lana ez dut uste behar bezala baloratuta dagoenik. Ikusmira jartzen dugunean hor, unibertsitatea eta hori dut zaigunen baliotsuena eta garrantzitsuena eta askotan iruditzen zait hezkuntzan montatuta daukagun piramideari justu buelta eman beharko geniokela. Eta momentu importanteenak hau dira, umearen lehenengo urteak. Eta hori baloratu egin behar da eta zaindu egin behar da. Askotan lan gatazka huts gisa aurkezten bazaigu ere, borroka honek baditu hainbat ertz. Evidentzia zientifiko argia den arren, hartzen diren erabakiak kontrako norantzan doaz. 03 etapa ez da asistentziala. Garapen kognitibo, emozional eta linguistikoan gehien eragiten duen aldia da. Giza garapeneko aldirik erabakigarriena. Egun kezkatzen gaituen aurretan erabeen osasun mentalak eta ikaskuntza prozesuaren ardatza den hizkuntzaren garapena etapa honetan errotzen dira. Garunaren garapena heldu erreferenteekin ezartzen den interakzio emozional seguruaren mende dago, ezin da hizkuntzaren garapen egokirik egon kalitatezko elkarrekintzarik gabe. Heldu erreferente prestatuak eta egonkorrak behar dira. Emakumeengan inpaktatzen duten lanaldi partzialekin amaitzea, ratioak erdira jaistea, lan baldintzak hobetzea eta lanbidea dignifikatzea, evidentzietan oinarritutako kalitatezko hezkuntza erantzunaren oinarrizko osagaiak dira. Ez da soilik lan arazo bat, lehen mailako erronka soziala da. Audio laburrenetan, Nafarroako haurreskolek planteatutako grebari buruzko iritzia ematen saiatuko naiz. Greba hau, ratioen jaitsiera batetan, eta lanaldi partzialen desagerpenean oinarrituta dagoelarik. Hasteko onartu behar dut grebekin zalantzak pizten zaizkidala askotan. Ez aldarrikapenen zilegitasun faltagatik. Aldarrikapen hauek dugun onena emateko aitzaki bezala erabiltzen duten pertsonak ere badaudelako askotan. Hala ere, greba honetan azpimarratzekoa da ez direla bakarrik zenbakiak jokoan dagoena. Alde batetik, garrantzitsua iruditzen zait lehen urteei buruz ari garela. Askotan,
duen garrantzia ematen ez diogun etapa bat. Funtsezkoa bai da pertsonen garapenean. Eta bestalde batetik, eta hezkuntza sailari begira, eskatutakoak aurrera eramateko baliabideak edo bitartekoak jartzeaz ari gara ere bai. Haur bakoitzaren atentzio individual bat aldarrikatzen baldin badugu, ratioak jaitsi beharko ditugulako. Eta zentruen autonomia eta zentruen proiektuak aurrera ateratzea nahi baldin badugu, egonkortasuna beharko du izan kola, haurreskola eta institutuetan. Guzti honengatik eta baliabideak eta helburuak uztartzea beti gauza konplikatu badela, jakinda ere uste dut Nafarroako haurreskolek eskatzen dutena, haurrezkuntzaren kalitatea bermatzeko abiapuntu bat dela.